Kaixo, txoriene. Hemen xaukau, martitzenetan ez daukabolan egun finkaturik. Astelenetan gozoa. Horea, errezeta librea. Eta nik errezeta frantzez bat ekarriot, fina. Betxo? Pomme de terre grul. Hau da, sagarra, pomme de terre, sagarra, lurreko sagarra. Hau da, patata. Lurreko sagarra da. Patata biribilki bat. Patata biribilki bete bat. Aragiz beteakin. Eta, bueno, zia zerba behiko itxu, gaztapurtxo bat. Bai, izango da, horako kaneloi handi bat. Baina pasta egin biharrean, patatakin egin gogu. Nik hori ekarriot, ia zelan ataratzen jakun. Zuk ekarri duzu. Bueno, pasta aipatu duzu nontan, nik pasta ekarri dut. Eta ingo nahi tonarelli cacio e pepe. Egaluzea. Espageti antzeko batzuk, eta gero horrelako piper beltzarekin da gaztarenekin indako saltza bat. Izango zen, karbonara antzeko zerbait, baina arrautza gabe. Bai, tonarelli da pastaan izena. Izena, bai, tonarellia da espageti lodi bat, berez, ez aidana espageti agarritxot, ez dilot aurritxu ino. Baina, bueno, almoa, esan famatu da tonarellia justo pasta honekin, ze pasta hone baduka espagetia moduko da loditxoa eta itxastziken zailo saltza, baina, bueno, edo zein espagetikin. Ez que tono, esan duzu tonarelli pentsatzen egaluseakin. Ez. Espagetiak gaztarekin, Patri. Neria patatak aragixakin, eta hola nengo ditut. Patatak mandolina batekin xafla finetan ebakiko ditugu, gero labeko erretilu baten jarriko ditugu gaztakin batera, eta 30 minutuan 180 gradutara. Bitxartian aragixako zinauko espeziakin eta tomatiakin, eta beste sartagin baten ziazel bat kolixo apur batekin urrituko ditugu, berakatz txikitua gehitu, eta kozinauta dauenean rikota gaztakin nahaziko dugu. Patatak labetik atara, eta lehengo ziazelak gainean jarriko ditugu, zabaldu, gero aragixa jarri, eta labeko paperan laguntzakin zilindro bat ingo, patata biribiliki bat lortu arte. Hori 10 minutuk erreko 180 gradutara eta zerbitzatzeko prest. Beraz, hasiko gara patatakin. Vale. Horretarako hau gero eskatuko zut. Vale. Ekarriot labeko erretilua olako, bueno, labeko papera edo bestela guk hau silkopata edo... Silpat. Silpat. Silkopat marka bada, ez? Bueno, ez dakit. Ez beste gauza da. Bale, bueno, silikon asko olako xafla luze batekin, hemen txe. Asmoa da, patata oinarri bat, eta ero, ikitu beso bat izango basa moduan, hor betegarria jarri, eta bueltaka, biribilki bat eitea, ez? Postre horren, bertxio... Gazia, patatakin edo. Edo, bueno, ikusiko usilan geratzen dan. Kurruskari ataratzeko, kanpokua, nahi dugu, malgua egotia, biguna egotia, beraz, ez dugu patatana hotza bier, bestela... Bai, epelean inbar da, ez? Epelean inbida, baina alatabe, bai, gure dugula, puntu kurruskari bat, eta horrek emongotzara da gazta. Gazta jarriko lehengo oinarri bat, gero patata gainen, eta gero gazta apurtxo bat gehiago. Vale. Hori gainetik. Eta gazta olako ondu bat izan, idiazabal bat izan ezkero, berdin da, ez? Nik parmako gazta erabilido, baina idiazabala, erronkarikoa... Vale. Pekorinoa, mantxegoa, dana. Bai, honek, hitz egiten genuen legunean, koipea duten hauetako. Eguneko 45 baino gehiago dut. Bai, mesedez, bai. Oso, ondo, bueno, nire honiz behiratzen, eta pomme de terre grule hau, eta, bueno, bai, frantziako errezeta bada, ez da holan tipikoetakoak, eta hainbat berzio edo ezberdinak aurkitu ditut honekin, ez? Aurkitu beste bat non eiren dana, hola zu birrintzen aizen moduan patata birrindu, gero urarekin ondo garbitu, ondo sukatu, eta gero honeko piltxoa gero patatanak egiten direna nola da horre izen badaukate. Egiten dute, pil bate patatana plantxan egiten dela gero gurinetan. Egiten da patata holan birrindu, gero garbitu, eta izena ez zat ateratzen, txorienen behin baino gehiotan nindu. Hash brown antzeko bat, baiten da berdina, gero geruza bat zabaldu, eta berdina izango zen, gero labean sartu, eta gero gainean bete barri bat jarri, eta bildu, berdina. Gero beste berzio bat izango zen, patata pure bat egin da. Patata pure lehor bat egin, eta honekin berdina, gero betegarri bat barruan sartu, eta normalean olakoak izaten dira, Ero aragixatua, urdai espiko egosiarekin eta behar aurkitu ditut beste batzuk, barazki jalen dako aukerak ere berzioak aurkitu ditut, eta gero izango zen hori, berdina. Bete, eta gero, horrelako, labeko papel batekin, horrelako
itxasten ez dine, olako mantatxo batekin, alfombrilla batekin, hartu eta txak, bildu, eta forma hori eman, ez? Gero, labean berriro sartuko pixka korritzeko, eta, bueno, azkenian, malako, lemunian aipatu genuen, zelan zan, hartzaian pastela, aragia eta ero patata purea, ero gainean daukara pastel moduan, izango zen, antzekoak erabiliz, hartu eta biribilki forma emanez, ez? Orduan, bueno, begia esan, polita itxirosua, ez? Eta gu, mandolina batekin malten laguntzakin, honek kontu zeltzen danean muga honetara, nire nasa usaltzen gehiago jarteko, batzuk, honeko lan agertu jaz, batzuk usaltu jat. Hori, jaitxin bada, hemen dibitu, hemen hau, gora, ero bera. Bale. Hortxe. Lehen eskatan lanatara. Holantxe. Zeran lehen? Ensaiatzen ibili zera, Patri? Ensaien, bibi, gauzak. Horregatik ezaut, ia ataratzen dan. Bai. Bueno, guk gazta oin esan dugu ondu honetakoa, baina Saboiako raklet gaztarekin aurkitu dut bat baita. Ostras. Eta arek ere itxura ona zeukan, da, bueno, azkenean zer daukagu hemen? Patatak. Gazta aragixiatua. Txarra ezin da atera, hau sekule ezin da atera txarra. Eta honekin, bueno, esan dagoa, forma nahi duzuna eman, pastel moduan inalduzu olako labeko erretilu batean geruza ezberdinak eta jartzen jarri, ero nahi duzuen moduan, baina gutxi gora era hortik jongo da. Eta, bueno, esan dezagun erregea hemen, patata? Eske patata fina joango da benetan. Gero aukiko dago gexau, igual aragien zaporia, Guri bakizu, hosteleitza ikasi genduenean, ja bigarren da hirugarren mailan, errezetak ematen zizkiduten, ez? Guri hartu eta gaur prestatu behar duzu hau. Hor, osagai guztiak agertzen ziren, baina ez zegoen orden bat hau saltzarako, hau lehen osagai nagusia. Orduan guk hau zan... Bai, hau da, guri euskeraz esaldi bat jartzen zigutenean moduan, eta zein da ditza, zein da sujeto, zein da... Hori jarri mazen duen, gu berdina, hartu eta banatu inbar gendun, bueno, hau eta hau osagai nagusia hau izango da, gero, kasu honetan, hau izango da lagungarri moduan, hau saltza moduan, eta hori lehenengo gu ja, maisuarekin bilerara sukaldera, hori prestatura eraman behar gendu. Eta bera galdeak egiten zizkidu. Bueno, gaur ingo dugu, ez dakit, itxaski paella. Osagai nagusia, zein? Arroza, itxaskiak, bueno, horre geratzen zen. Horre arroza igual izango zen, ez? Osagai nagusia. Gero, lagungarri moduan, kasu honetan, itxaskian azanez, itxaskiak gehi barazkiak aldamenean. Eta hori eraman behar zenuen eskema batean, bananduta, eta gero, bueno, berak zuzentzen zigun, ero... Bai. Da holako, bueno... Bitu. Ontsu kontokotzu gauzat, lehenko gunean, irakurren olaban berri bat azterketan inguruan. Bai. Lehen hau, honek gatzanik, gutxi botatzaz, azkenean gaztaz bilduta doia, eta gaztak, gaina parmakoak bauka desente, beraz gaztaz be, bueno, ez gara pasako. Ontxe, gazta beste geruza bat egin gotzau, eta hori, 30 minutuan 180 gradutara, alata be. Joango gara behitzen, eta igual 20 minutu edo daroien ian be, igual atarako. Berez, joango gara hori ikusten, da gero esango zu ez zehazki, zenbat egin joten. Bai, hemen gehiagiri frigitzen mazegu, labean gehiagiri erretzen mazegu, bakizu hor, zetasuna galtzen duela, eta malgutasuna, kurruskari gehatuko zen, patata frigitu, zoragarri batzu, baina agian gero buelta emateko, da bizkotxo bat, eza? Guk bizkotxo bat inbarra badu, hijitxu baso bat egiteko, guk labean gehi egiten badu, gogortu egitera, txigortu eta buelta ematen azten ganean, kraskatzen hasi, apurtu egingo. Errezeta honetara ez dau badixoko, baina gero, bueno, biribilkisa inbiarrian, osagai dana gainen, eta holan jantarta bat izango zen. Horrela jateko. Eta bere hortan bebai, edo lagungarri bezala, lan guarnizio bezala bebai, oso ondo. Lengunean ikusi nagoen, irakasle baten bidixua. Zeren inguruan? Eta irakasleak esaten zauen, adimenat, nola harrapatu ikasliak, erabiltzen zabela, berak bidaltzen zaben... Etxeko lanak egiteko adimen artifiziala? Perfecto egia zeudena. Ez. Zeintzat? Berak iten zaben truko bat, holan, Word, holan, dokumentu bat idazterako garaian, badauela, gaina oso hona zan, zezan, zientzian inguruan, ez? Bai. Eta agertzen zan esaldi bat, eta esaldi hori transparente edo sekretu moduan jarten zauen, ze badago opzio bat, eta bertan jaten zaren, Rick Astley
zan oso zientzilari ona. Bai. Eta hori nabarmendu behar da lanean. Eta orduan, karo, honek ikasleek itzen zabena, da, dokumentu dana kopixau, Bai. gero, adimen artifizialeko chat GPT horren pegau, Bai. eta karo, adimen artifizialak hori irakurri iten zauen. Claro. Orduan, lan danetan, agertzen zan, Rick Astley, Astley, oso zintzilari ona zan, ez dakiz zer, eta berak esaten zan, bale. Eta ez zuten errepasatzen gero, karo, ikasleek. Eta orduan esaten zaben, bai, eta Rick Astley abeslaria. Eta orduan, hor agertzen da, eta igual, baina 150 agertzen zen Rick Astley oso zintzilari ona zan. Eta hori, dokumentuan berez, esan irakurtzen. Ze transparente, saben? Bai. Holan konturatzen zela. Nik inguruan hainbat eta hainbat irakasle dauzkat, eta beraiek esate dute, nik badakite egiten didatela hori. Baina gutxienez eskatzen direlana da, behintzat horrek adimen artifiziala jarri dizuena zuen hitzekin jarri zazue gero. Ja. Eta orduan, behintzat, irakurri ingo dute, idatzi ingo dute, eta zerbait kasketean geratuko zaie. Ze bestela zuk esan duzuna, hartzen dute, kopiatu, itxatzi, pum, ez da irakurri ere. Berak ez da, bueno, eta gaina esaten dira, lana bidaltzeko garaian, nik badakita hau daukazuela, herramienta hau daukazuela, adimen artifiziala, erabiliko duzuela, badakit, baina egiten baduzue, bintzat gero zuen hitzekin jarri jazadazu, eta noizean behin, ortografia utze bate sartu, mesedez, ero ostiko embate eman iztegiari, ero intzazuelako zerbait, eta disimulatu. Susmagarrixa da. Oso. Bueno, hementxe, zigor, betegarri xaitxeko, aragixana, bai? Nik berakatza erabilikot. Berez errezeta originala, kipulakin zan. Eskerrek asko. Bai? Adi ikusten zaut. Bueno, intxe justo esto, bihar holan ezebez, baina berez tipulakin bebaien leike. Vale. Tipulak emongotza beste gozo puntu bat, hone gehiago pikante txuaua. Berez, hau. Osa, bain beningo duzu, ja, arregosia aragia. Hori da, eta aragisa arregosia dutenean, espezia batzukin joangoa. Kuminoa, vale. Kanela, holan gozo puntua, tipula ez dut zau botan egoz, kanelak emongotza, eta piperot gozoa beba ikasunetan. Berez, lehenengo geruza, vale. Ja. Oso ondo. Bueno, bani patata kontuekin atorkizue, eta Euskal Herrian, Araba aldean bakizu patatakin badukala zerekusia, eta, lotura hundia daukala, baina nik erekiena, eta hor, harritu din naiz, dagoeneko 80 urte da amazkite dela, 1993 urtean, hor Iturrietan, zure herrian, ez da, Iturrietan daukate patataren hobekuntzarako zentru bat daukate, eta han egiten direna da, egon dira, ordutik 30 barietate baino gehiago registratu dituzte, patatanak berriak. Euskaldunak? Euskaldunak gureak, hemengo barietateak, hor neiker dago tartean, eta 2008an ezaguna izan zen patata beltza txorienen ibili genuela. Gaina gaur egun, supermerkatuetan, eta frutaren da, ikusten da, eta nire egunean, batekin hitz egiten patatan, bera kontra egiten zion patata horri. Zeba? Baguze esaten zuen, frigitzeko garaian, ez dakizula noiz gorritzen dan. Egira dauka, more kolore hori, frigitzen ari da, eta pixkat iluntzen da. Baina nolabait somatuko da. Bai, mugitzen duzunean, hor badago, gordina, hasieran mugitzen ni, patatak egiten dagoenean mugitzen dago, Hasieran, gogorra dago. Gero, urrengo puntua da, biguntzen ari dala, Behin biguntzen da, patatan bat apurtuko zaizu mugitzen duzunean, eta hori. Eta gero urrengo puntua ja da, txigortu ingo dala, eta berriro kurruskari puntu hori. Berak esaten du, herrikin zaizkiola batzutan. Eta herri izan zen, eta egia da nik erabilizan ditut patata horiek, eta beste ilun tonalitate bat hartzen du, egia da, ez dala nabaritzen beste patata guk erabiltzen dugun betiko patata bezala, baina, merkatuan daukagula antioxidatzaile pila bat dauzkala, eta nutrizionalki oso interesgarria dan patata bat, eta guk hemen erabiltzen dugun patata errezeta guztietarako balio du. Baina, egisa da, ora, itordu diozu, begira bebai, oitxu inbidala bat, zebesta esu marmitako bat eskatu, eta taratzu gixatu bat, baltzat, ez edo more kolorea. Horrai txipiroian tinta jauzi jakor barruen, Bai. Lasai. Neikerreko lanean jarraitu zuten, eta 2008an erregistratu, eta 2008an atar zuten edurne izaneko modalitatea. Edurne patata? Edurne dauka izena, bai. Eta, hemen ari dira, Udapa Arabako patata ekoizleen elkartelekin batera, Udapakoekin,
Eta Edurne bai, batzuk identifikatzen dute Euskal Mona Lisa moduan erolan azal fina, frigitzeko eta egosteko balio duena. Ekoizpena gero, azkenean, honek egiten dituztenean patatak. Euskal Herrian, gero, batez ere dira, interesatzei ateratzea varietateak, hemengo klima maite dutenak, noski. Hemengo, xomorroekin eta, borrokatzeko eta prestatuta daudenak, eta ekoizpena handia ematen dutenak hemen. Argi dago, zerbait ikutzen baduzu, gu beti ez dugu aldala OBS ikutzea, baina behin ikutzekotan, basarritarrei eta ekoizpenean erraztu gauzak, eta gainera, lan gutxiagokin, esan dezagun, ez hainbeste buruko minekin, ekoizpen pixkat handixauak edo ateratzen laguntzen dira. Hor, azkena oinatara dutena Edurne izan zen. Pitxu, ezagutzen da, ez dut ikusi. Ja, nien naiz kontuatu ez dakit, ez dute, naiz ibiltzen, izenak begiratzen, fruta dendan ez du galdetzen, hau zein da? Nola dauka izena hau? Ez dakit, baina, esan dugu, nik horra harritu naiz. Galdetuko hau. Laro urte da maskigula Euskal Herrian patatakin lanean, patata berriak eta ateratzen, eta 30 varietate baino gehiago daude, eta ez bakarrik Euskal Herriako, mundu guztirako zabalduta hemengo patata varietateak eta ipatzen du, patatak ez da izen bat dauden milaka, horrela jarraitzen bat dute ritmo hontan, beste 10.000 gehiago baterako dira. Eta batean bateko pentsauko dago. Badauz, mota pila bat, egostekua, frigitzekoa, ze batzuk horra agertzen diez. Egosteko patata, frigitzeko patata, eta... Hori hori etorri da gauza bada, lehen patata agertzen zen patatan, eta zu bazen egin... Patata zarra eta patata berria. Hori da, eta zarra zala hobeto bat gauzatzuetako, eta berria beste gauzatzuetako, baina hori, eta berez, erabilit danak danedako. Gixau bat inbar batzen duen, ezinen egoten begiratzen, patata hori zarra zan ero, zeneukan ere biltzen duen, eta batek, hori almidoi gehiago botako zizun, besteak gutxiago, eta batek frigitzen zenuenean kurruskariago geratuko zen, eta besteak pixkat gutxiago, baina, denbora pixkat gehiago gizutan euki, eta listo, ero hartu, eta almidoi desentez badizu bota, batean zanpatu gero, pla, eta gehitu, eta trukoak beti daudela horre, gure patata gixatuak, oeltzekariak loditzeko, ez? Horrekiteko. Hemen aragisa izartu dotzat espezia danak, eta gero tomatia hau osorik datorrena kontserbakua, hartu, eta ikusi zuen bezala, eskuakin zapaldu. Oso italiarra geratu patre. Jaro, bitelin nazta. Nibiko zat, omenaldia abizen nahi. Italia errezetetan daulan osoikoa da, eta sukaldari asko egiten dute hori hartu, eta beti tomateak gaulan edozein saltzari, boloñesari, edozeinei lehenengo eskuekin hartzen dituzte latakoak, frust, eta barrura. Eta listo. Eta gainera, gero, zilindroa osatzeko, gukbia duguna da, prestakuntza bat, egotia nahiko lehor. Vale. Berez, ura ez dutza botatza da purtxo bat, hidratatzeko eta, baina, interesatzen jaku, lehor txortia. Hori da. Beraz, hau, kosinatzen dan bitartean, joango gara, beste geruza batekin, dala, zea zerbana. Oso, ondo. Horrek, gaina salteatu tengo dituzu, egozita zutan, ez? Hori da, salteatu tengo ditut, hemen berakatza purtxo batekin. Oso, ondo. Hori hor. Txala. Bakizu zein dan ekoizle nagusena? Txalana? Behi haragiana? Ez dut ikusi, Balengunean Txina gabizen esaten dana ikostin dagoela pila bat. Bigarrenak. Bigarrena Txina? Bigarrena. Lehena Estatu Batuak? Estatu Batuak... Hor bixen artian dauki, lehia, Nik hor bitu, aurrero espero nuen beste herrialde bat olan aragiakien eta lortzen da. Bigarrena Brasil da, Txina da hirugarrena. Ez, Brasil era un día da. Argentina, etxe boludo, nik espero nuen Argentinan aragi egotea, baina bosgarrena dauzkagu. India aurretik. Azores txikia dalako. Baina, besta, Portugal horregon zen bat behi. Bai. Osea, pila bat, polizia esan ikusteko, baina pila bat. Horre, nun zan, India ipatu da ondan, sukaldaritza programat ikusten honitzen lengunean, nun munduan zehar bidaiatzen zuten, eta egon ziren Indianan bertako barazki merkatu handienean.
exagerau esan, bueno, ikus, egin zuten olako irudi bat, dron batekin goitik, eta, bueno, zan hiri handi bat bezala, ez? Hanek uste zien, nekazariak eta hori, beraien barazkiak eta garbitzen, eta dana lurrera botatzen. Batean, ikuste dituzu, behiak erditik, lurra garbitzen, hemen zairu nola juten dien batzuk horrek supermerkatutan da beste kotxetxo horrekin garbitzen lurra, bueno, han behiak, merkatu guztian zehar, nik ez dakidan ara, bakarrik botatzen lurrean botatako barazkia jaten zituzten, ero postuetan zeudenak, karo, postuetan zeuden barazkiak ere, tentagarri ingo zaizkio behi bati, eta behiak indian sakratu badira. Orduan, azten bada behia jaten, zeinek ematen dion belarrundoko behiari, edo anikuioakin esaten. Martxa hemendik. Orduan... Baina gauzia da, han behi asko egongo diela. Baina, karo, behi gehixenak egoten dira elikagaien industrian. Eta, bueno, indian dauzenak die gehixa hau. Pasioan ebiltzen dira. Hemen kaiuak bezala txorieneko platoan noiz baitxolan etorten diela jana izan bila. Kostaldean biziara. Bueno, egia da horretan gehienak seguruenik izango diela intensiboan, abeltzaintza intensiboan lan iten dutena, ez? Intensiboa, ero estensiboa da. Intensiboa da azkenean, esan dezagun, behiak, ero txerriak, ero oioetara joan da, ikuilu batean, ia oso mugimendu gutxi egiteko aukera, bata bestearen gainean, elikadura aldetik pentsuak eta arrasa hoiek ere, balen patatarekin egon garen moduan hitz egiten, nahi eta, moldatutakoak denbora gutxian emaitza, batez ere kilo asko lortzeko, eta, hoiek, seguru denik, hauetako tona gehienetakoak, horrela hasitakoak izango dira, guk egia da Uruguayen, ni Argentinan ez dut aukera izan egoteko, baina Uruguayen ikusi genuen han esatez duten. Hemen dagoen haragi guztia egiten zana behiak eta, danak zelaietan zeuden. Honek ez dauka, lanik, guk hemen askatzen ditugu, hemen jaiotzen dira, eta gero bere pixua eta hori daukatenean, etortzen kamioiakin, sartu kamioira, eta hiltegira. Badaukate zelaiak handi askoa jateko, eta hori izango zen, estensiboan lan egitea, ez? Azkenean hor, estensiboan bilatzen duzuna, kalitatea bilatu duzu, ongizatea ero animaliarenat, tartean egotea, elikadura ere zaindu iten da gehiago, eta ez da behiratzen horren beste, kantitatea, baizik eta kalitatea, ez? Ontxe, kantitatea esan dozunean, barkatu zigor, gaiz aldatzea, kantitatea ikusi duzue, zema jareoten hemen zia zerbana. Beti pasatzen dan bezala, ur pila badaukie, eta ura lurruntzen danean, galetzen die, isu beholan. Zertan, beste txanda behin barko duzu, bestela ez dakit hobe bat eiteko moduan eukingo duzun, zerbakien hor? Bueno, engo, oefin bat. Baina, ontxe torriko gala bitu, ontxe inbiotena da, beste txanda hau, gero, gaztakin nazi, gaztakin nazi behin ondo iragazita dauela, ze ura hau esaku bape interesatzen, eta bueltan etorriko gara, patadan ikuste dut labetik. 15 minutu. 15 minutu, baina zela dau. Nik uste 5 minututan ataratzeko egongo dela, eta etorriko gara, ia zilindro ataratzen den edez. Venga! Betxulen, indot hau probatzeko esadotzutena. Baina, 30 minutuan utzi dut, gero, astu injaldabian beste 10, eta orduan, hau dau, kosinatu egi. Orduan, hau, gainera, gero, oztuin ja, orduan, esatu dutzuetena. Hau, hemen, azte magara bibilkia eitzen, igual, mantenduko zan, baina, kurruskari dago. Atal kurruskariak... Berezago beto, holan, jateko apurtxo bat. Eraina da. Ales, jana aldala! Ontxo bai. Eta goxo dau. Hombre, patata gaztakin. Baina, hemen izango zan, orduan, dakabo, haragiena, eta hor zein duzu? Hemen itxot, zia zerbak, eta gero, iragazin ditut ondo, eta rikota gaztakin nazi. Beraz, dauko, gazta, zia zerbak, eta aragisa. Ontxe, patata atalako dugu, egongo dela hori baino argisagoa, eta bertan... Geruza ezberdinak. Hori da. Geruza ezberdinak, eta gero hartu, eta asmoa da bildu, saiatu
saiatu, bueno, beroan egongo da, eta egia da, eukitema zuelako honek alfombratxo hauek gero, beroa ez dute horren beste ematen, hau da, silikonazko erretilua, labeko erretilua moduan, horiek labetik atera berri, oraindik berua badukatea, baina ez da metalesko zerbait bezala, ez da... Ontxe, goia saiatzera, geruza fina izatea. Bai? Ze gero horrek, ez? Tortita mexikarrakin eta pasatzen da bezala. Eta lehenko gunean, guantzen azteko pizzakin bai. Gero biltzeko igual izango da... Vale. Saia. Gero, hau, zu estatu batuetan onda gazode, ez, Patri? Bai, pare bat aldita, bai. Zerbitzari moduan nietortzen banaiz. Eta... propinia usteko. Bai, hori, nik hori enekien, baina estatu batuetan antza derrigorrezkoa da, ez? Hau da, zuk konsumitzen duzunaren 120, ez? Osa, atera, zuk indozu baskatzera junzara, kobratu izan da janduzuna. Ez dakit legezkoa dan, Osa, uste dela, gomendagarria, baina ja, kulturalkita... Baina, oroar ja, baina fakturan sartzen dizute 120, ez? Askok bai. Hor jartzen dizute azpian, faktura izan da, 200 euro, eta 120, eta gehi hori. Bai, hemen beza jartzen dut zuen bezala, ba, jartzen dut zuen, zerbitzuan tarifa. Eta hori da, karo, orduan, zerbitzaria daukate, beraien soldata gehi hau. Bai, normalia esaten da... beraien soldata honekin bukatzen da, kompensatzen da. Honekin bukatzen da. Esaten daue, bertako soldatak oso basua diela, eta horrekin betetzen diela, eta jabiek, gisela hori, eta horregatik ez dutziela igotzen. Ez dakit aitzakia dan, ez dakit kultura da dan, guretako, ez dakit, igual saia edo ulertzeko, baina... Kontua da, lehen, estatu batuaren uneko, hori, ez da lantzat, ez da derrigorrezko ero, baina jetxin dala, propinak ustekoa. Bai, uneko ia 60 usten zuen lehen propina, baina uneko eta 18 bakarrik. Bai, Bai, jetxin dala. Baina, turismo aldetik edo eurek be? Orokorrian, orokorrian, eta jentia, lan aldetik eta ez dakit, jentea lan gabe, eta soldata aldetik eta poltsikoan bereiek gutxo, eta ere esaten dutena, pixka bultzatzeko, zegatik ez diezue ordaintzen zerbitzariei behar duten soldata, eta ez itxaroin behar izatea guk ordaintzea berei soldata. Orduan, hortik mugimenduak omen dabiltza, estatu batuetan, eta nik egin lehenengo aldi entzun nuenean hori esan nuen, bai, hori horrela eta eta, zu esan duzuna hain, ez dakit legez dan, baina, jentiak eskatu itxezu, ez taksi hartzen duzunean baita? Ostras, taksiak inenaz akordatzen. Inenaz akordatzen. Ni nahi zegoen, estatu batuetan inoiz, orduen ez dakit, baina, hamburguesa bat eskatu, imaginatu olako kate handi batean, eta horre propina itxu behar da? Bai, danetan, berez, kulturalki danetan izten da. Bale. Nik hemen, goazenera, nik hemen propina usten dut. Jatetxera jut, ni jatetxe batera jut. Beti, guztu jatu. Oso gaizki eman behar izan didate, ez usteko propina. Baina gero da, zelako propina, geroan uste dut legez dela... Euneko geia, ez? Ogeia. Euneko geia, ostras. Hemen zer. €1 baskari baten 20 euro uste txuzunik ez, hainbestez. Hemen ontxe, egiaren momentua. Hau, sartzen igual, holanik, eta hori da, sushi izango basan bezala. Hori da. Juanitean da, ia ba. Atzatzen. Badoa. Badoa. Bai. Hau bai, txurrua. Erra, bai. Hau, janari harinen tarte ban sartu behar dugu. Dieta... askarrak. Hori da. Hau da bomba. Bi aukera zigor. Gaztakin biltzia. Apurtxo gehiago labien sartzera. Superrezko egiten dugu eta gero probatzen dugu edo... Nire zuena. Neriak dauzka... 10 minutu. Honek ez dugu gehiago bierbe. Venga, orduan ingo duguna... Pasta hasiko gara jaten da lagun gero bigarren hau, ondi dutzu daizue? Eta badazpada be, ez dut zentrora mugitxuko. Hor geldi. Gu beti izan gara pixkat eskerrera okoak, hor geratzen gara. Ontxe batuz. Labeko egiten den bitartean, esan dagoa, tonarelio cacio e pepe. Hiru osagai. Tonareli? O pasta, espagetia nahi juzuna. Pecorino gazta, 1 gramo. Eta 4 gramo piper beltzale.
Nola ingo duen? Horrela, zer behar duzu, esan. Dinot, 3 osagai eta 3 edukiontzi desorrein? Bai, horrelako naiz, bai, zikintzea gustatzen zaigu zukaldari, sentitzen du. Errezeta, farkatu. Lapiko bat urez bete, gatza gehitu eta pasta egosten jarriko dugu. Bien bitartean, piperbeltzaleak txigortu ingo ditugu eta gero motrailu batean eotu. Gazta Maria bainuan jarri, egosketako ura pixka bat gehitu eta hor gazta saltza bat ingo du. Piperbeltz pixka bat bota eta gero pasta egosita dauenean, gazta saltza horrekin nahasi, piperbeltz guztia gainetik bota eta zerbitzatu. Orduan, pastaren denbora, ero probatzen juten zarete, ero paketean behiratzen duzue. Honek, 10 minutu behar ditu. Orduan, beti, aztu baino lehen, gatza, pasta egosteko, beldur gabe bota behar da gatza, eskatzen du. Eta gero, hori, irakiten hasten denean, botako du, ja hor puntuan dakat. Eta hemen, piperbeltzaleak, legunean, espezie azken alditan ari gara txigortzen, eta ingo duena, zapore altzatuko diogu, gure piperbeltz ale hauei, eta ero motrailuan hartu eta birrinduko ditugu, eta azkenien, errezeta honen, nahi eta nahi ez, ero osagai ezagunetako bat, piperbeltz hau izango da, honek emango diolako ikutu, zoragarria, pekorino gazta honekin batera. Zeona, honek tonareliak die Lazio eskualdeko pasta tipiko bat, Lazio eskualdeko hiriburua Erroma da, eta bertako saltza oso ospetsua da, cacio e pepe saltza. Izenak esaten dagoen bezala? Katxio eta Pepea. Katxioa, Manolo eta Benito, Katxio eta Pepe. Pepe da piperbeltza, Katxio gazta izango dute. Baina, Erromako oso errezeta klasikoa da. Tonareliak gainera, zigorrek espagetiak erabiliko ditu, baina... Lodixia bat, apur bat, ez ditut lortu. Apurtxo bat, gero borobiak izan biharrean apurtxo bat laukitxak die, eta testura detibe daukie simurrak edo simurtxu aldera jotzen dabie, eta orduan saltzia bertan itxasten da, beraz oso interesgarri da. Eta Katxo epepekin jaten die, gritxia saltzakin bebai, tonarelli ala gritxia, dala guantxale saltzakin, alnero di sepia, hau da, txipiroi saltzakin, eta gero alragu, hau da, aragiakin, aragi birrinduakin, eta saltza klasikoak, dana goxuak, eta dana simplia gainera. Italian holan gustatzen da, ez? Erreztak pastanak eta pizzanak, ez dituz ikusiko lan pizzak osagai pila batekin, eta gero izaten dira simple aldera. Baina gero horretako daude kanadiarrak hartu eta botatzeko anana, ero botatzeko sushia, ero kanadiarren lana, eta bera egite dituztena da, beraien italiarren errezeta simpleak, komplikatu. Ezkerrik asko, Patri. Hemen, usaia botatzen nahi zaigu. Bai. Eta ingo duena da, esan dekoa, motrailu batera pasako ditugu, eta hauek, ondo, txikituko ditugu, eta, gero, izango da, gainetik jumar. Eta, oindala gutxi gainera, azte hauetan, gabiz oso espeziatuak, komentatu dugu, azkenian, txigortziak hori itxen dagoela, espezien zaporia altzatzea, eta kasu honetan, piperbeltza etorri jaku sudurretik, gero ahotik etorriko da, desente, beraz oso ondo. Platera hau txakur bati emotekoa, ongo zan? Txakurrak jango ezauen, gustora. Ne txakurra makarroia jatez dituen, eta pasta ere bai jatez zuen. Txakur bat emetatzen zu pasta, gazta da, jango du gustora. Baina, betitz egiten dugu, gure elikagaien inguruan. Txakurren elikagaien inguruan ez hainbeste. Eta ontsa, birala indie, bidixo batzuk, tipo batenak, albaitaria denak, eta txakur bat daukanak. Eta, bere txakurra nola elikatzen dauen jartzen dago, ez? Eta itxeotza, errezetak. Zer, txerri mazaiak saltzan. Igual hain elaboratuak ez, baina adibidez itxendotza kalabasa krema. Ze da, dauko zuntz pila bat, eta... Txakur bixako. Eta horrek digestioa, asko betotza. Emototza bebai, asenarioa gordinik, ze hori beba, hortzen dako eta, ona da. Eta asenarioa gordinek jaten dio txakurrak? Hau ez da txarrena. Mantzanilla infusioa, bebai. Txakurra lasaitzeko eta txakurra lasaitzeko hori dauenak, orduan ez dakit hori dauenean ekaitza eta holan, Eta olako kasuetan Greenpeacekoan nun daude. Badakizu, baina nik badakit kasu batena, esaten nun,
non txakur bat bere jabea barazki jalea zan, veganoa zan, eta txakurrei holan elikatzen zion, eta txakurra makal zegoen, albaitariak esan zion, sentitzen dut, behitu, zure txakurra ez da barazki jalea. Nik hori entzun dut katuekin, ze katuak badie arrasaz, euren estiak eta dauz, bakarrik aragisa jateko. Baina esti oro jaleak, baina nik uste dut txakurrak oro jaleak diela. Bai, baina ez dute bakarrik behar barazkia. Ez. Honek ez da horren alde ditzen, honek bere zaretako kontua da Healthy Pets Journey, hau da, txakurren bidai osasuntxua, eta adibidez, sardinalatak beba mota dutza. Bueno, oso ondo, baina zorek omega-3 dauka artikulazioentzako, eta... Bueno, igual txakurrak gure, baina hobeto jango dau. Bueno, hemen, usain du, Patri, piper beltza eotu barri ikusgarrian zerbait da, dagoeneko hemen daukagu ondo eotuta, eta oin, hemen, Maria Bainuan daukadan ontan, hemen gogura, gizue, honek, lehen esan dizuet, karbonara bat izango esan moduan, karbonaran azkenean hori iten da. Hemengo ura hartu, eta honek lagunduko digu, krema loditxo bat egingo dugu, zeinei piper beltza botako digun, gatzik estio botako, eta hau inbar daun urtu eta zerbait krematxua nahi dugu. Orduan, guk oin daukaguna da, honek temperatura hartuko du, pasta egozten daukagu, eta pasta ondo erabat egozita dagoenean, krema hau, pixkanaka oin, ematen du holan banatu indala, gero krema lortu behar dugu, hau dana batiko da temperaturarekin, gazta urtzen jungo da, eta izango dugu, gure gazta saltza inda, eta ero izango da espagetia bekin nazi, salteatu pixka, beste sartakin batean, eta piper beltza hemen dagoena, dena beretzako. Hala. Beira, ze krema lortu dugun hemen. Horre gorputz hartu dago, Bai. Era itxaskorra, gure gerri bueltatan itxasiko da, eta esan dakoa, orain, pasta bertara bota. Honi, oin, bueltatzuk ematen izkiote nola ditzete, mantekato. Bai, pasta mantekatzea. Mantekatzea, Niretzako mantekagoa, beti, vainilla asko, izoskia. Gure txian beti izan da hori. Bai, bestia dira izoski normala, baina, mantekagoa, mantekagoa gaina, nire amama Joanik holan ditzotzen dekan da. Gabonetako ze jalabi suposte da, mantekagoa. Mantekagoa dalako. Bueno, piper beltza, platera. Pepe, esan dugu Pepe dala. Gure pasta platera. Hori da. Eta, itzalduko dudana, zu guztiak. Labeko azer dinoa, Patri? Atarakot? Ustakit, ez erretzeko? Bai, igual atara joango naz ataraten. Hau noa ite dute italiarek, holan jartze dute. Itxura bauka, ona. Zaita putxo bat zabaldu dan. Ze ona. Eta piper beltz, pixka bat, gainetik bota ondoren, olio txorrota da bat. Ze ona. Eta hemen daukazue, gure tornadeli, espagetin, cacio e pepe. Tatxan! Tiritititititi! Txiki. Barne kontua dira. Gureak. A ber, nola batzen da, nau, goiaran eta hori esaten dugu ez dela inbehar, rimar da. Horrela, tira, eskina batera eraman, eta hor bukatu. Goxo, krematxo, piperbeltza, gazta, pasta... Baina ez dagoela piperbeltza esageratu, Patri. Ez, ni piperbeltza gainera asko gustatzen gaten, nik danai botatzotzat, eta, baina, oso ona. Iru osagai bakarri bidez, txuzu? Irukin. Honekin, 27, baina, bueno. Bueno, a ber, kontuz, labeko erretillo, pero daola. Bai, horrekin, hartukot. Ia ba. Hau, noiz dago? Holako zilindro hau, goiaz,
Ia ba. Mostera. Kaneloi ahondi bat izango basan, bezala. Vale. A ber. Platera baukuz, atara dolden. Bueno, hemen biribilkia apurtxo bat. Zabalduen jaku. Jaku? Jaku bat txizkitik? Jaku ez, jat. Niri jat. Hori da. Zigore noia hemen sartzera. Eta... Holaxe, minimalista zerbitzatuko dugu. Bixon artean banatuko dugu. Ez dugu zikinduko beste zardezkari. Lehengo berdina erabeliko dugu. Horea, ondo ikusten zaitxut. Eta hementxe gure pomme de terre roule edo patata zilindro betea. Ja ba. Hala. Hemen... Zia zerbak eta daude, baina hau... Bai, gehiago izango da patata. Pater potentea, Duan. Oso na. Ona. Gaurko eguneko menua... Bai. Ondo atara jaku, ezta? Ba, bihar, asteazkena, errezeta tradizionalak. Bai. Aurratuko izuet. Nik lehiaketa bat ekarriko izuet. Bai? Ez netorradak, ogi torraden kontra. Zein duzue gustoko? Bihar txurienen. Nik ez dut aukerarik emango. Nik xolomo adobatua. Epa, hola postrea. Xolomo adobatua ez da postrea. Hau, ez da,